Alberto Itazu, egunon. Egunon. Zer moduz? Ondo, oso ondo. Ondo. Bueno, planiketa mila esker bihotz etortzeagatik. Benetan zen nire ilusioa egitezea bazu hemen egotea nire bildumak. Bueno, netzako ere oso polita da, Ikusi ditut elkarrizketak eta oso politak iritu zaizkit, bai. Alberto Andoaingoa. Andoaingoa. Donostiain bizitzea gaztetik. Bai. Eta, denetatzea gaztetaria gitarra jolea. Baita ere. Nolaten gaztetaria. Bueno, nik esango nuke oso txikitatik nahi nuela kazetaria izan. Enuen nola zalantza hondirik egin nire ikasketak erabakitzerakoan. Eta suertea izan nuen oso gazterik hasi nintzala laguntzen argia astekarian. Eta gero ja nire bide guztia hortik joan da, beti kazetaritzan, lehenbizi argia, gero irutxulo astekaria, aspaldiko astekariaren Donostian egiten zena. Eta gero gazte zulo dena aldizkari hura sortu genuen. Eta gero kolaborazioak ditut leku askotan. Euskadi Irratian, zinemari buruz egiten nuen saio bat. Euskaldunon egunkarian, berrian, bai. Bueno, hasi nintzen eta bide hori egin dut, bai. Gustatzen zaizu gazetari mundua. Bueno, nik oso gauza kuriosoa da, baina goizean egunkariak gainbegiratu behar ditut guztiak. Nik berria jasotzen dut etxean. Eta argi astekaria etxean jasotzen dut, eta Euskalprentza egia esan jakinera jasotzen dut, eta asko jasotzen dut Euskalprentza etxean. Baina gero badukat ohitura beti kazetaritza mundutik datorrena goizian begiratu behar ditut, egunkari guztiak, baldin bada internetez ere titularrak begiratu egin behar ditut. Hori da kazetariak egiten dutena, redakziotan eta beti ailegatu eta ikusi zer albiste datozen eta besteetan, eta nik hori oso barruan daukat. Eta gainera jakin bine azertzeko balio du, Bai. Claro, segitzen duzu eguneroko albisteak eta eguneroko bizitza jarraitzen duzu eta bai. Nik onartu behar dut, ez da oso egun gutxi izango dira nik prentsa irakurri gabe. Orain esaten dute jendeak ez duela prentsa irakurtzen eta gutxiago irakurtzen da, eta ez da egitzen. Nik oso egun gutxi, zerbait berezia gertatu behar du, nire beste zerbaitetan egon behar dut, edo mendian, edo euskalo zertan, ez baldin badet irakur. Zuge gazetaritza ibilbideak badaukazu anekdota berezirik edo Anekdota. Bueno, ni batzen naiz oso gaztean nintzela nire lehendabizikotako erreportajea argian egin nuena, joan nintzen Bilbon zegoen zirko batera. Eta izan nuen aukera zirkoko hango esan dezagun artista gehienekin banan hitz egiteko. Eta hori oso gogoan dakat, gainera argazkiak gorden nituen, badakat argazki bat zirko hartako paiazoarekin, oso gaztea ateratzen ez ni eta paiazoarekin. Eta gero zirkoan proba bat egin behar zuten, gizon bat jarri zuten erdian, nola bi aldetatik tira egiten zutena, gizon hura moitu egin behar zan, dagoatzen naiz ni zirkoaren erdia atera nindutela gizon hartatik tira egitera. Eta gero beste behin hemen, anekdotak asko, baina beste behin, hemen Donostian, egin genuen erreportaje bat estoldetara sartuta, alkantarietara sartu ginen. Eta ni sartu nintzen bertako langile batekin, buen pastor
Buen Pastor aurreko, orain FNAC dagoen tokitan, hortik sartu nintzen, estoldetara. Eta atera ginen, Buen Pastor pasata beste toki batetik atera ginen. Orduan hori guztia egin genuen azpitik. Eta egin nuen reportajea Donostiako estoldetara sartuta. Zelako esperientzia ikusten dugu kazetaritzakabega nahiko aberazgarria izan zaizula, baina musika munduan ere asko izan da zuen bizitzan zehar batez ere ardatz bezala Andoaingo gaztetxea, ez? Gure etxean, gure familian beti egon da musikarekiko lotura. Gure aitona pianoa jotzen zuen, gure aitak gitarra jotzen zuen, talde batean. Eta anaia arreba guztiok jotzen dugu musika tresnare bat. Eta orduan, esan nahi dut musika beti etxean egon dela. Baina gero zuk esan duzun bezala, 80. hamarkadan gaztetxea sortu zen, Andoainen, alako ospetsua dana Euskal Herri osoan, bakizu bat dengo gaztetxea oso ospetsua. Eta, han egon ginen, eta orduan hor talde asko etortzen ziren orduan, Ameriketatik eta Europatik eta etortzen ziren taldeak. Eta han arte ginen, kontzertu guztietan. Eta orduan, guk ere gure taldea egin genuen. Galdera bat, Alberto González, txabakari bat erantzungo diazue, baina zer izan zen zuretzako Karkaxa taldea? Oso aspaldiko kontuak dira. Bira zer diren gauzak, aurten bete dira 30 urte gure lehendabiziko kontzertua eman genula Karkaxa. 30 ez 31. Guk eman genuen 1987ko oker ez banago uztailean, lehendabiziko kontzertua. Brasiletik etorri zen Kolera taldearekin, eta haiekin eman genuen lehendabiziko kontzertua. Eta bigarren kontzertua, oker ez banago, Texasetik etorri zen Rhythm Pix taldearekin eman genuen. Eta gero, garai hartako talde askokin, Bap eta Rip eta Kortatu eta askokin. Eta, hor geunden, egin genuen, ez da oso errez esplikatzen ere, han tokatzen zaizu egotea, gitarra bat daukazu, zure abestia sortzen dituzu. Esperientzia bat, izan zen. Eta kasualitatea, ez? Karo. Seguro asko ongo bat zinak beste toki batean. Beste lagun batekin, batzukin, egin beharrian musika izango zinak pilotari, edo baino, han suertatu zitzaigon eta ura egin genuen. Ogutu ez, begoztik, hainbat taldetan bateatu duzu, bitara jole bezala. Diskapere grabatu dituzu, esate baterako esan diska bat. Guk Karkaxarekin, 88an grabatu genuen Mikel Laboaren omenez egin zen disko batean, hainbat talderekin grabatu genuen, abesti bat. Geroaren ondoren egin genuen maketa. Gero sortu genuen beste talde bat, Naun izena zuena, horrekin atera genuen disko bat. Eta gero azkeneko urteetan Kaptain Nemo izeneko taldea genuen. Eta horretea genituen beste 2 disko. Beraz, 4 bat disko. Eta Albertok garaiaiek 2017 eraman zituen mentalki liburu baten oinarrituta rock puntua. Zergatik rock puntua? Roka puntua. Roka puntua da kinu bat, bersolaritzan esaten den esamoldeari bota puntua. Bota puntua, roka puntua. Eta, roka puntua hori da saiakera bat, liburu bat, bersolaritza eta rokari buruzkoa. Badakizu 80. hamarkadan Negu Gorriak taldeak egin zuen berso hop, kantu ospetsua, eta horre
roka eta bersolaritzan astu egin ziren, eta bar. Baina ni banaukan hor zerbait kontatzeko, Andoaingo gaztetxean, han bi talde bat zeuden, Bap eta Ximorra, haiek bersoak kantatzen zituzten, batzutan, Ximorrak beti, Bapek ere bersoak kantatzen zituen, eta gero Andoaingo gaztetxean ere berso saioak kantatzen ziren, Fantine batzutan ere bersoak kantatzen ziren, orduan bazegoen zerbait kontatzeko. Orduan ni abiatu nintzen, ikerketa hori bersolaritza, ezta? Eta gero nire esperientzia, ikusitako gauza asko musika munduan, danak liburu batean. Hasi nintzen idazten, da azkeneako inun. Zenbait aldatu zenun gutxiago bera. Lan handia inun. Lan handia, 5 urte. Ba? Bai. Karo, datuak bildu behar dira, eta datuak gero gainera eman behar zaio oinarri bat, eta egin nola esan. Egin nahi duzun horri eman behar diozu sendotasun bat, edo ez dakit pa, ez da orduan, gainera oso kuriosoa da, ze aztezea idazten, eta orduan zabaltzen da ate bat. Eta orduan jode, sartzen zera ate hortatik barrena, eta beste ate bat zabaltzen da, eta beste bat, eta beste bat, eta beste bat, eta beste bat, azkenean kumar duzu ateak isten. Azaltzen da mundu bat. Eta gainera, nik ere esperientzia doka zen hasi nintzen liburu bat idazten. Gero, ezagatu egun zitzailean, baina hori dakai buruan bere ez idazteko. Egin. Alaginak eta ateak irakurtzen dira, zuk esate duzun idazten zoazak, egin datuak jakinamen asko ikasten da. Azten zera, toki batetik, eta azten zera ikertzen, eta hemen datu bat, eta hemen beste datu bat. Eta hemen beste gauza bat, eta orduan alako batean zabaldu itetzen zaizu, eta zure buruan sortzen zaizkizu lotura bat. Zuk hasieran ere etzen ituna. Zuk ez duzu aurre ikusten noa aiatuko zea, badituzu idea batzuk. Badituzu idea batzuk esan duzu, hau horretzako da, beste hau horretzako da, baina gero, alako batean, ateratzen dira bideak, eta ateratzen dira informazio eta leio berriak, eta orduan, gero lana da hori dana, justea, eta hori dana lotura baten. Puzzlea, hori da. Galdera, nola izan zen dokumentazio prozesua lana? Oso, nahiko esana nago hau, hola, ni justo orduan jaio zen gure lehendabiziko umea. Eki, jaio zen. Eki musuan. Eta ni hartutan neon aitatasuna eki zaintzeko. Orduan ni lanea joan gabe, neon. Baina orduan lan egiten nuen gauez. Gauez. Egunez umearekin eta ez daukazu aukera handirik lan egiteko. Eta orduan gauez ordenagailu aurrean, etxetik gutxi atera eta egindako liburu bat da. Gero kontun hartu behar duzu, nik disko asko eta harakatu ditut liburu hau idazteko, baina disko horietako batzuk etxean banitun. Osea, esan edet ez, gero egia da, atera nitzala liburutegitara eta eskatu nituen ere ziren ere disko batzuk, eta etxean faltazitzaidan hori osatzeko. Baina etxean manun material bat oso oinarri bezala balio ziana disko jakin batzuk, euskal musikako disko jakin batzuk etxean banitun. Eta gero, bersolaritzaren historia egiteko berriz, interneten gauza asko eskuragarri daude. Hor dago berso zale elkartearen datu basea, esate baterako, eta hor dituzu oso aspaldiko bersok eta harakatzeko, auskoa saiare hor dago, orduan, bai, eta egunkariak, eta ni baduka gauza txar bat, gauza asko gorde egiten ditut. Orduan, bai, etxe txikila baldin gaudu azkenean, nola egiten duzu ez hartzeko, baina, bai, banitun gordeta argia zarrak eta aldizkari zar asko, eta orduan, banaukan etxean informazio bat, gaina pixka batzuk lokalizatuta. Gauza batutako memoria hona daukat.
beste batzutako oso txarra. Baina gauza batzutako memoria liburu hontan edo aldizkari hontan edo hemen edo han edo ikusi nuen edo irakurri nuen da hortarako badakat ondo gogoratzen naiz nun dauden. Beste gauza bat gero aldizkari aurkitzen. Liburua albitara emateko prozesua erresa izan zen. Ez, oso neketxua. Nik irakurri entzun nion behin Gorka Arreseri, Susa argitaletxeko editorea izan dena dela gutxi. Idazleak ailegatzen direla liburua bukatzen dutenean ler eginda. Baina ler eginda ez dutela indarra ezertarako ere, beste ezertarako ere. Eta ni horrela saiatu nintzen. Ni ja liburua bukatzerakoan, ni momentu batean esan honik, ja ezin dut gehiago. Asko disfrutatzen duzu, momentu batzuk oso onak dira ederrak, idazten ari zarenean, etortzen danean idea bat, eta hitzak etortzen diranean, esatu zuen, joder, hau buruan dago, nola etorri da nire burutik honea. Baina gero ja momentu batean ere buelta asko ematen dizkiozu, gatzen duzu perspektiba, ez dakizu ona dan, txarra dan, zer dan, dana zalantzan jartzen zu, eta azkeneako oso nekagarria da. Ni bukatu nuen neka eginda, nik esan nuen, bueno, kito, osea, nahikoa. Neke hori positiboa dela esan ezakegu, zergatik emaitza bat logutzen duzu, ez? Bai, klaro, positiboa da, nire ustez, zuk zure buruari erakusten diozulako egin nahi zenuen zerbait, egin dezakezula. Osea, bukatzen dezut, ez duzu, egin dut, hau, ahi ba, nik hasi nintzen da, egin dut. Gertatzen dara gero prozesuak, esatezu, zenbat ordu, zenbat gauza. Zer azkenean bihurtzen da, ez dut esan obsesio bat, baina buruan daukazu. Mendira joaten zera honiez eta buruan daukazu idea bat, kapitulo bat, ez dakiz zer, eta hau eta bestea. Eta gero bukatzen dezu eta, bueno. Aukentan dago, irakurtzea gustatzen zazu, edo novelak eta. Bai, ni beti nago irakurtzen. Ni ere bai. Beti nago irakurtzen, nik beti daukat liburu bat eskuartean, edo aldizkari bat, edo ez du telebista ikusten. Orain dela ezer arte ez dugu telebista ez dut izan, nik telebistarik ere ez dut izan, etxean. Azkeneko ez dakizen bat urtetan, bueno, pantalla bat bai, pelikulak ikusteko. Baina telebistarik ez dut izan. Eta bain badugu. Baina ez dut nik telebista, albisteak ikusten dut, kazetariaren zeori daukat, albisteak. Eguerdian eta gauean aldudanean, umek usten diatenean. Baina gero beti liburuarekin. Asko relajatzen hau, da liburuarekin, liburua eta musika jartzekoan buruak arnasa hartzen dira. Irakurtzea nire ustez oso garrantzitsua dela eta beharrezkoa gure gogorako eta jakinpidea asetzeko eta. Duda ikara. Bueno, Alberto, mila esker etortzagatik presentan. Zuri. Beraleko diago gugareko ziren musuetako bat. Hori da. Buena gente. Bueno. Agur!